Zazmokin, garkoan? Ba, bukatzekin nahikue. Nirenen urtie da, eta ontsi horre tximenetatxoa da zahelien, baina, bueno, nik uste dut mereze bala. Estreno urtia eta gualdixak ez da lagundu, Ba ez da lagundu, txukurrioko aldapie zela dagoen, eta lokatza be, a ber, tentzino. Ibilbide aldaketatxoa behin da, onerako, txarrerako? Bastakit, entzun dut lan, gainetik, ez dut kasu asko egin asuntuei, baina entzun dut distantzaldetik laburra bizen bidala, laburra baldin bada, firmamos. Lokaztuta gongo da ibilbidea, Arkaitza udala txinguruan Labankor, ez dakit horrek mesede, kalte. Bueno, nik uste horrek mesede inoiz dotzela itxen. Ez da bardina pausua lur zikuan emon edo bustixan emon. Eta egisa esan, denboraldixa hasi dotenetik, ez dakat gogoan, karrera bat indotenik ondiokan zikuan. Ba, betxu, joan zan aztekoak limonen igual izango zan, ineban hasikoan bakarra, orduan pixkatxo bai aspertzen hasitxabe bana lokatzanaz, esan bezala tensio gehiago suposatzen dau, arrisku gehiago dagolako, baina eraberian, ba, klaro, lehiatzera baldin bazatoz eta gertutik baldin badazkazu neska jarraitzaileak edo aurrean baten baldin badakazu harrapatzea nahi dozuna, ba, arriesgatze puntu hori zenbateraino arriesgau, ba, sekula ez dozu argi eukitzen terrenoa irristako hor dagonian. Orduan, nik nahi izatea gaitxin nahi xodoziku. Irati antolakuntzatik, beti laguntza muteko prest, ezta? Bai, urtero apuntetan gara voluntarixo moruen eta bialtzen duzkoen lekura horre goten gara. Habituaiamentun baten, jana muten, asistentzia muten, anadalakua. Bai, normalien bezaien egon izen gara eta hortik pasetan ez danez, ba, esperuen gaz, aber nora bialduko duzkoen. Bueno, igual da lekua, behintzat zeuein lana ondoin eta espasetako ez ezta? Hori da, animoak emun eta ondo pasau. Bueno, Maili, zure lehenengo aldixa gaurkoan, ze asmokin zatoz? Ba, disfrutetan. Hasieran hastian ziar eguraldixa superna indau eta proba motibauta, baina oin eguraldi honekin disfrutetan. Lokotzaetan behi bilin bida, ezta? Bai, dana jakin bida. Ba, Handi, zu berriz, ja esperientzia duna, lasterketa honetan, hainbat edizioetan ibiliza delako? Bai. Zenbatetan? 3 aldiz indot eta, bueno, ba, oin, a ber. Aurtengo helburua zein izango da? Ba, disfrutetia, bai, aurreko urtietan moruen. Ibilbide aldaketia behin daue, ez dakite onerako, txarrerako? Bueno, azkarragoa izango da, ni zelan ez natorren oran objektibo zehatzekin, ba, ejat asko importa, baina, bai, jendiantzat igual hobeto, bestatzutat putada, ez dakite. Ni veteranoa ja hemen, hainbat urtetan, ibilitxako arrazate dalatzen? Urte batzu, baina bai. Aurten, zer helburukin zatoz? Bukatzera minik esartzea eta ondo. Ibilbide aldaketien jaue, lokotzaria begongo da, zer espero duzu? Ba, lokatzetan gustura ibiltzen gara eta ibilbide aldaketa, bueno, polite da. Ambiente politxe zaten da, euri xakin gero igual herrigunien jente gutxia bakaso? Ba, agian, eta goien bebai, seguramente. Aurreko urtean eguraldi oso nahin zauen eta eskertzen da jendea goian, baina bueno. Aurten be, mentxe? Bai, ez da lehenengoa, ja, kontua galduta duket, ez da giz bost, o ez da giz olakon bat inja. Da bueno, a ber, zelan doien, goixa. Euri antza, lokotzaria egongo da, ez dakiz, helburukin zatozen? Bueno, a ber, beti denpori apur bat hobetzia da helburua, aurten rekorridu aldatuta eta holan, ba, ez daukuk besta referentzia oso argirik, así que bueno, sin más, behintzete disfrutau eta sentsazio honakin bukatzen bau, nahikua. Ondo entrenauta etorten da jentia ona? Bai, hemen esaten dauenak entreno bari hauena gezurrak esaten dabe. Ima, karreri hasi horretik, bakigu zein izango den azkena, eskoba moruen ibiliko zadelako, hainbat urtetan gainera ibili zara? Bai, halaxe da, azkenien ez da, laupagost urte badia ja eskoba lan egiten duguna eta posik ez. Azkenian 3-4 pertsona baten gare karrea atzetik, markajia jasoten eta bueno, erosein inzidentzia dagoela pixka laguntzen eta hori izaten da gure lana eta posik ez, urtean urteko zitxe izaten da, posik itoten gara eta bueno, aurten be hola izango da. Hane, gaurkoan hemen, ja veteranatako bat eta urteroko zitia ezin galdu, ezta? Bai, hori importantea da, hemen arrasateko gondako albada, hemen egon inbigare, hori da. Eguzkixain, eurixain parte hartu bida, ezta? Bai, azkenien baki unun bizi garen eta danetarik dago, oseak danekin disfrutau. Karreria laburtu apurtxo bat, eurixa bada, lokotzaria egongo da, bueno, ez dakit, igual, ez da? Igual, eta bueno, gauzako lan urten diez aurten eta beste erronka moduen, beste bilbide bat ezagutu eta disfrutatzea jendiakin, bai, animatzaileekin eta danokin, bai. Ibai Larrea, ze asmorekin gatoz gaur antzolatik arrasatera?
Bueno, nik uste dute sasoi honean nahi lehun izela, ikusi dute listao salia eta jende hona dator, así que horrekin burukan itxea. Iazko txapela defendatzia tokatze jatzu? Bueno, ez dakit defendatzia tokatzea gaten ez, baina honen nahi mongotela seguru, hori, esan duten mon fuerte nau eta bestia be seguru baietz, baina hori, saiatuko gabintzet. Iñaki, aurten Arrasate Udalatx, lehenengo aldiz, estrenua, ez da? Gogoz? Bai, gogoz. Ara, gabetan dauen. Ondo entrenauta? Ke ba, eskaz. Eta egualdixak lagunketan da, bero ez? Bero baino beto, baino, bai. Animauta gaz, oza que, a ver. Nora, Arrasate Udalatxe lasterketia, lehenengo aldiz atoz, hainbatetan indozu, zelan? Lehenengo aldiz, eta urduri xamar. Eta ondo entrenauta? Bai, bueno, itatxokin pare bat alista, ondo. Disfrutar. Gozatzea eta saiatzea ahalik eta ondoen egiten, bailaraz gozatzea, alabarengatik batez ere, arrogotuko modukoa baita. Ohituta gaude guraldi honetara eta ez dut uste arazorik egongo denik. Kontu zibili beharko dugu lokatzarekin eta jaitsierekin. Listo. Segundu gutxi Arrasate Udalatx lasterketaren 9. edizioa hasteko eta beste urte batzuetan lasterketa hau irabazi izan duten aurpegi ezagun asko irteera puntu horretan. Oiana Kortazar, Imanol Goñi, Ibai Larrea, Onditz Iturbe, Ane Zabala, Aritz Egea edo Mikel Zabalegi. Horiek bazekiten zer zen lasterketa hau irabaztea eta irteera puntu horretan ikusi ditugu. Azkaratea nahiak lasterketa eta berehala, aurrealdeko postu horietan erritmoa sartzen Andoni eta Asier Azkarate, baina segituan esan zuen Aritz Egeak, berak nahi zuela lasterketa buruan egon, eta hor ikusten dozue hain zuzen ere. Aritz Egea 2016an lasterketa hau irabazi zuen, mendi lasterkaria dagoeneko veteranua, baina betik gora zela dabilen oraindik Egea, eta atzetik beste korrikalari ezagun asko, Baiarakoak Mordoa, 400 lagun irteera puntuan, guztira 900 dortxal eskaera izan zituzten Mondraitzeko lagunek, horra Oiana Kortazar eta horra Onditz Iturbe. Zelako leia izan zuten bi lasterkari horiek. Onditz Iturbek 2022an irabazi zuen lasterketa hau eta gainera Bizkaitarrarena da errekorra 2 ordu 7 minutu eta 32 segundotan geratu zuen orduan erlojua eta aurten ez da aldaketarik izango, ibilbide aldaketa izan denez, aurtengo denborak ez dituztelako aintzat hartuko errekorrak esartzerako orduan. Anporretara bidean Oiana Kortazar bere lasterketa egiten aurrean bakarrik, baina haren ondo-ondoan atzean zeukan pega-pega eginda Onditz Iturbe. Eta aurrean gizonezkotan, baina ikusi ze azkar erabaki zuten Larreak eta Egeak aurre hartu behar zutera. Ordura arte Daniel Izquierdo eta Dimas Pereira, bata Soriarra, bestea Gijongoa, Asturiarra, taldean ibili ziren aurrealde horretan, baina momentu batean Ibai Larreak eta Aritz Egeak ez dutu egin zuten, naiz eta hor ikusten dozuena, Dimas Pereira den Gijongo korrikalaria eurekin batera anporretako tarte horretan, tarte polita benetan, diogun moduan aldaketak egin behar izan dituzte aurten. Mondraitzeko lagunek, azken orduan ohartarazpen bat jaso zuten administraziokoen partetik, esanez hegaztien ugalketa garaia izan da, Bizkaiko lurretatik ezingo zirela pasatu lasterketa egiteko, eta Arrasate inguruetan antolatu zuten lasterketa, ibilbidean aldaketa txiki batzuk egin zituzten, alegia etzien Bezaidetik pasatu, eta anporretan lortu zituzten kilometro horiek egitea, ezaugarriak aldatu gabe. Horra Ibai Larrea, mehatzerrekan erabaki zuen Antzularrak erritmoa aldatzea, iaz egin zuen moduan, salturriko baserri atzean utzi, eta aurrera egin zuen Larreak, naiz eta Egea gaingainean zuen, eta horra Onditz Iturbe eta Oiana Kortazar. Kortazar aurre hartuta, baina diogun moduan, 30 segundutara zeukan Onditz Iturbe. Eta alaxe egin zuten lasterketa guztia. Igorrekoak etzion Kortazarri arnasa hartzen utzi, zelako garaipena lortu zuen Elgetarrak, izan be kontrarioak alaxe estutzen zaituztenean, beste zapore bat izaten du garaipen horrek. Ibai Larrea udalan, gaingainean Aritz Egea, pentsa beti gorakoan Egea hobea izan zen Joseba Iglesias saria Aritz Egearendako.
Naiz eta zorua bustita egon, naiz eta goian lokatzara egon, Egeak sekulako marka egin zuen. Udala eta udala txartean 21 minutu eta 31 segundotan geratu zuen erlojua, Ibai Larrea 22 segundu motelagoa izan zen, horra Asier Azkarate eta Aimar Larrea. Antzularra bat arrasatearra bestea Imanol Goñi ikusi dugu eta hemen Mikel Zabalegi 2023an irabazi zuen laguna. Oiana Kortazar udalan atzean dator Onditz Iturbe, biztan zeukan ez zuen biztatik galdu nahi Igorrekoak eta gainera irribarre batekin sasoia behar da gero, diogun moduan pega eginda bi aurreneko emakumezkoak, betik gorakoan Oiana Kortazar azkarragoa izan zen, izan be 26 minutu eta 29 segundotan geratu zuen erlojua. Irune Belez de Mendizabal izan zen bigarren denbora honena egin zuena udalatxera igotzen, eta hirugarren izan zen Onditz Iturbe. Joseba Iglesias saria horren bestez, Oiana Kortazarrendako. Joan gaitezen lasterketa burura gizonezkoen lehia, horra, Aritz Egea aurre hartzen Ibai Larreari, sufritu egin zuen hor Antzularrak, gero lasterketa borobila egin zuen, baina hor gorriak eta bi ikusi zituen Egeak erritmo gogorra jarri zuelako azken metro horietan, udalatxeko tarte hori lokastuta dagoenean ze zaila den aurrera egitea, horra, Aritz erritmoa jartzen, atzetik Larrea ondoan, tontorrean jendea, publikoa zela eskertu zituzten animu mezu horiek, txalo horiek, publikoaren partetik. Aurreko bi lagun horiek elkarrekin tontorrean eta ordurako Aritz Egeak esan hazigun goitik berakoan basekiela gazte hauek aurre hartuko ziotela, besteak beste Larrea goiti berakoan abila delako, trebea delako arriskatu ere gehiago egin zuen seguruenik Antzularrak, eta hortxe irabazi zuen neurri handian lasterketa Ibai Larreak. Elkarrekin hasi zuten goitik berako bidea, baina segituan hartu zuen Ibai Larreak abantaila. Ona hemen, jakan biziden, baina soriarra den Daniel Izquierdo lasterketa borobila egin zuen, gora iristen hirugarrena itxu-itxuan zetorren, honek ez zeukan lasterketaren gaineko erreferentziarik, aurreko parte hartzaileek ondo ezagutzen zutelako Arrasate udalatx, baina Daniel Izquierdo itxu-itxuan etorri zen eta baita Dimas Pereira ere. Gijongoak lasterketa borobila egin zuen, horra 6 zenbakidun dortxalarekin podiumetik kanpo geratu zen, laugarren zailkatu zelako, baina lasterketa ederra Dimasena. Asier Azkarate eta Aimar Larrea, hauek ere bikain. Eta Imanol Goñi, gizon honek 2015ean lasterketa hau irabazi zuen. Arrasate udalatxeko lehenengo edizioa eta 10 urte geroago horri bilizen oraindik ere egurra ematen. Eta beitu Txukurrilon ordurako Larrea bakarrik goiti berakoan. Aritz Egea ordurako atzean utzita Daniel Izquierdok ere aurreratu egin zuen, horra biak Daniel Izquierdo eta atzetik Aritz Egea. Etzegoen bat ere txukun jaitxiera hori, joan gaitezen Oiana Kortazarrekin. Daukotzu Txukurrillo, gero pixkatigo, eta gero ja isagana bera. Baina hori hemen bakaten azten ganetik, zer makina honetara? Ondion bai, ondion 10 edo. Hemen daukotzu jaitxiera oso potentia, eta gero berri txigoera. Horra Inigo Alzolarekin berriketan, Mondraitzeko kidea aurten ez da dortxala jantzita ibili, baina berotu eder hartu zuen, kameralari moduan, gora eta bera ibili zen lasterkariak grabatzen, Elgetarra udalatxeko tontor hortara iristen lehena, baina atzetik Onditz Iturbe. Goialdean, 30 segunduko abantaila baino ez, eta goitiberakoan segituan ikusiko ditugu elkarrekin. Une batzuetan Txukurriotik besaide alderuntz Onditzek Elgetakoa aurreratu ere egin zuen, uneren batean Onditz lasterketa buruan ere jarri zen, hori ezin izan genuen zuzenean ikusi, Kortazarrek eroriko bat ere izan zuelako, baina gero udalara bidean osterare lehenengo postu hori arrekuperatu zuen Oiana Kortazarrek eta hortxe utzi zion Arrasateko plazaraino. Hirugarren iritsi zen emakumezkoetan udalatxeko tontorrera Irune Belez de Mendizabal eta Gasteiztarra izan zen podiuma osatu zuen hirugarren emakumezkoa, hau ere goitik berako lanetan jarraian, eta horra lasterketa buruan emakumezkotan Oiana Kortazarren eta Onditz Iturberen arteko lehia.
Kontuz egin beharreko jaitsiera ikusten dan moduan, Irune Belez de Mendizabal ere irudiotan, goitik berakoan, Txukurrilon, laugarrena emakumezkotan, Maider Unanue, Lazkaoarra, laugarrene, Tontor horretan, 78 zenbakitun dortxalarekin, Nerea Urteaga irudiotan, eta ona hemen Garazi Abasolo, 5. sailkatu da urten Aretxabaleta. Arrasateko lasterketan, eta Arrasate Udalatx irabaztea zer den badakien Ane Zabala irudiotan 10. izan da Zabala helmugan. Ibai Larrea, Udalako auzoan, ordu bat 33 minutu eta 31 segundu zeramatzan korrika. Eta pare bat minututara pasazen Dani Izquierdo. Ez zuen kontrariorik izan Larreak Udalatik Arrasaterako bidean eta horra, 2. urtez jarraian, Ibai Larrea Antzuolarra, ordu bat 57 minutu eta 2 segunduko denbora eginda, Antzuolan irabazi egin zuen eta Baiarako 2. lasterketa hontan Arrasate Udalatxen Antzuolarra jaunda jabe. 2. sailkapenean Daniel Izquierdo Jakakoak ordu bat 58 minutu eta 58 segundu egin zituen, alegia minutu bat eta 56 segundu atera zizkion Larreak, eta 3. postuan podiuma osatzen, ohorezko postu horretan, Aritz Egea sekulako lasterketa eginda 2 zenbakitun dortxalarekin, Zumarragakoak 2 minutu eta 10 segundu gehiago behar izan zituen, ze sasoia daukan Aritz Egeak, kontuan hartuta beste biak desente gazteagoak direla. Gizonezkoen lehiatik emakumezkoen arteko borrokara, hor bai izan zela benetako borroka. Segi! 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 Geldi, pintxautan oie, geldi! Va, segi! Geldi! Va! Ya está. Oiana Kortazar eta Onditz Iturbe Larragaingo atxetatik bera, segundu gutxi batzuetako aldearekin Kortazar, bide batez, eskerrak eman lasterketako irudi ezberdinak jasotzen ibili ziren lankide eta voluntario guztiei, Arrasate Enduro taldeko lagunei, Arteman Komunikazio Agentziako lagunei, Abao Komunikazio Agentziako lagunei eta Goienako lankidei. Ikusi ditugu bi lasterkariak Gernika oinezkoen sumardira sartzen, 21 segunduko abantailarekin Oiana Kortazar, horra arbolapetan jendea zain, ikusle asko, Zeber Altuben, eta hortik azken metroak, Zeber Altubetik erdiko kalera, meritu galanta dauka emakumezko honek 2015ean Imanol Goñirekin batera irabazi zuen lasterketa hau, Oiana Kortazarrek eta 10 urte geroago, ostera ere Elgetarra, sekulako esfortzu aurpegiarekin, azken metro horietan Arrasate Udalatx lasterketaren 9. edizioa irabazten. Helmugan Kortazarrek 2 ordu 12 minutu eta 51 segundotan geratu zuen erlojua, 18 segundotara horra publikoaren txaloak jasotzen irribarre batekin aurpegian, Onditz Iturbek 2022ko irabazleak 2 ordu 12 minutu eta 59 segunduko denbora egin zuen. Bezarkada esanguratsua, zelako leia bi lasterkari hauen artean, benetan ere hortxe egonda urtengo edizioan Gatza eta Berakatza, eta 3. postuan Irune Belez de Mendizabal lasterkari gasteiztarrak 2 ordu 24 minutu eta 18 segunduko denbora egin zuen. Gasteiztarrarentzat. Txaloa beraientzat gero ikusiko ditugu sari banaketak italdian ere. Ibai Larrea, sorionak, lehenengo eta behin. Eskerrik asko. Zer moduz joan da lasterketia? Ondo. Ondo sentiu naiz, indartzu eta gustoa. Ibizara joateko aukeri auki dozu, baina hemen geratu zara, etxien, Arrasate Udalatxe egiteko, eta, bueno, igazko errekor hori irabazi hostien, aurten be, garaipena. Zer moduz? Ondo, bai, zuk esan duzun moan, azte honetan beste karrera importante bat zuan Ibizan, baina, bueno, ikusitxe aurreko urtean zelako ambientia unzan, da hain ondo pasaunean, berriz etortzi erabakiot. Eguraldi txarra egonarre, jendia animetan, bai herrigunian eta baitxa tontorrian bezta. Bai, horrepe harritxun nau, pentsatzen nean jende gutxio egon gozala, indaben egualdi xeatik, baina goixe bete eta zeuan. Aurreko urtean beste nik uste egon dala, urteko beste jende, hasi que oso ondo. Bakarrik elmu garatu zara, dala, beldura purren bat eukidozu, atzetik satozienengatik? Bai, bueno, horre tramotxo baten iesaldi txiki bat indot, eta udala hitzeko lehenengo tramo arte bakarri jo naiz. Gero ikusiot Aritz atzetik oso fuerte zetorrela, eta baina hariek harrapaunean ja pixka bildura sentidot, baina bueno, gero berakuan ez duten saiatu naiz,
eta esperantza horrekin aurrea indot eta lortu dut. Dena kortata, sorionak lehenko eta behin. Eskerrik asko. Zer moduz joan da lasterketia? Bueno, ikusi behin dozu uste dut, ez da, zelako pikiero ondoune onditzeketanik, baina maieran arte oso agonikoa izan dan arren, oso posik nago holan emondalako, emozio hori bizi izan dugulako bai barrutik eta baitxa ikusliek ere kanpotik, ze gero horrek eitzen dutzu, posizio egotia garaipena era hortara izatea gaitxik, ez? Bastante irristakor eta peligroso egon da terrenua, horrek asko baldintzatu dau gure korrikaitzeko modua, erritmoa, batez be, udalaitzetik berako jeitxera txar hori txarra dela berez, baina gaur egondan baldintzetan oso peligroso zeuan, nik neuk erorketa bat eukidotor, onditzek pasau dozta, eta hor behin pasau doztan momentutik aurrera, tiraia floja joanga bisok, eta amaierar arteko inkognita bat izan da. Ni neu fuerte sentidu naiz, baina onditz bai, pentsatzen donik, ze oso ritmo nian ikusi dut eta bata bestian alboan ipintzen ginean, horre ez batak eta ez bestiak ezakan asboi zeditzeko postua. Eta bueno, oso posik nago, sentsazio onak eduki ditutelako, mendixan jende pilo bat egon dalako eta oso politxa izan da egualdixa naiz eta kaskarra izan, jende asko animau da bertan egotera, eta gustora, posik. La verdad que ha sido una sorpresa. Egia esan ezusteko izan da, oso polita izan da, lokatz asko zegoen, eta korrikalariei asko gustatzen zaigu hori, giro bikaina egonda, izan dugun eguraldia kontuan hartuta. Lehen aldiz etorri naiz eta aitzakia gisa erabili dut inguru hau eta bertako jendea ezagutzeko, oso pozik. Ezinezkoa zen aurpegian irribarrerik gabe igotzea. Jende asko baitzegoen animatzen, zorakeria hutsa, oso pozik. Una locura, la verdad que super contento. Aritz, sorionak, podiumera, bigarren postuan, hirugarren postuan markatu, zer moduz joan da lasterketia? Ondo esan gustora, ez da, banekin gauzta jaukiko nola, bai gazteak fuerte dabiltza, eta gero ere jeitxera niretzako oso txarra zegon. Eta ondo ez, gutxienez emateko tokian gazteak aina izan naiz, eta gorakoan gehiago ez, eta orduan horrekin oso gustora. Pena aldapa bera galdueten denbora pila, baina gustora noa etxera. Veteranua izatiak be lagunduko dago, ez? Pixka terrenua ezagutzen, kontuz noiz joan jakiten eta guzti hori. Bueno, ez pentsa, hain lasterketa motzetan ez dago asko pentsatzerik, ez da? Hasiera-hasieratik estutu dugu nik uste algendun guztia, eta veteraniak ematen dizu, ez? Badakizu gero zeure momentua etorriko dala, edo txarragoa, edo bea, baina tira, gazte hauek oso fuerte dara eta alde hortatik aitzakiarik ez. Asier, azkarate, arrasatear bizkorrena, zera banda lasterketia, lehenko eta zorionak. Bueno, eskerrik asko, oso gorra, ez? Kondizio gaitxik, eguraldixagatik eta holan, eta zauen nivelagatik oso azkarra zida, bastante lagankor zauen terrenue, baina, gustora indako karreakin, nire ritmoa fanaz nire karrera itxera, eta azkenian emaitza oso ona lortu dut, uste dut. Etxio jokatu duzu eta hori beti da lagungarri bidia apur bat ezauketako, baina arrasateko jente asko behibilia parte hartzen, ez da? Bai, la hostia da herriko karrea baten beste herritar apuntetia eta ontaz disfrutetia, pila bat eskertzen da eta azkenean danoi muten duzku indar pixka gehiago, así que pasada da. Gracias, Basolo, zer moduz joan da, lasterketia? Ondo, gorutza pixka kostaukat, baina gero ja berutza disfrutau dut eta ondo fan da. Disfrutau, tarrazien, ero korrika, porque lokotzaria galanta egongo zan goixa. Bai, tarrazien gehiago, txukurri joti bera dana izen da ipurdiz bajau eta graziosua bentzat. Jendia animetan, ibilbide osoan ziarre egon da? Osuen ez dakit, baina gaur zauen eguralixaken goixen da bastante jende eta pilo bat eskertzen da, emozionauta. Lainotuta bai goixa, ibilbidea ondo zauen? Lokotzara kristona zauen, baina, korrika itxeko eguraldi hona, nire guztau gat. Indako deporiakin, posik, zautakoa, horrik usitxakoa? Bai, oso ondo, eske aldatu da bien rekorrido bai, ez naukon lan espektatiba, asiko oso posik. Zela fanda? Bueno, egia esan, goruzkuen eta lasai hartu dut, ikusten hauen bestela gero faltan eukibin hauela, eta bukaera bastante fuerte bukatu dut, eta gustora egia esan, gustora. Horrik usitxako moruen, jenteko pura goixe, lokotzaria, egualdixa? Bai, goixan, batez be udalatxeko azkenengo partia eta bajadako lehenengo partia oso txarto zauen, eta hor altzan moruen, poliki, minik hartu barik, eta listo, sin más, gustora. Aitor, zela fanda karreria? Ondo, fanda. Lokatz asko eta satika teknikua hauen, baina, bukatu dugu da ez da gutxi. Etxien jokatuta, biria behintzat ondo ezautuko zauen, ez? Geixena bai, aurten aldaketa hor txiki bat egon da, eta hor nahiko galduta, baina, bestelan besti ezaguna zen.
Giro politxa egon da goixen, jendia animetan eta? Bai, jendia urtero moruan kumpliru dago esaten dana, ez? Gora igo, eta nahiz eguraldi txarra egon, oiuak egon die bertan, da gustora pasetan zangoitxik. Gogorra izan da lokura bat, lokatzara asko, lurria bera egon ganik uste lurrian gehiago zutirik baino, baina ondo. Horre ikusten izan, gaina lehenko aldixa, eta eurisakin bastante gogorra da, baina jazta, bukatuta eta posik, oso posik. Ondo entrenauta etorri zaria? Bueno, azte gura pixka luzatu jako gaba, baina entrenatu dugu, así que ondo da. Jendia goixen bagoen animetan? Bai, espero baino gehiago esan, espero ginen gutxi hau eta udalaitz puntan makina jente basauen. Espero nauen ez egotia ezin jobez eta jende asko zauen, hasi ondo. Sufriruta, ondo, gustora. Espero zan, sufrirutia, ezta? Bai. Horta, holan etorri garen mentalizauta eta bueno. Xakin hobeto, eguzki beruakin hobeto. Pero ikesta hoin, así que nietako perfecto. Hoin lokatzaria asko zauen, baina indo. Ba oso ondo, hemen egondia beti da placer bat, arrasaten karreroi hontan oso ondo. Lokatz asko eukidu aurkuan, beste urtietatik konparauta lurreti behibili gara, baina oso posik, hori be guztetan jakuta. Oso ondo, oso gustora, lokatza pila bat, eta así que superposik nago. Aurrik ustetan lokotzara hori egotia, ezta? Bai, baina bueno, disfrutau gau, ez? Aldapa beran iperdiz, baina ondo. Ondo, lokatza asko, baina ondo, gustora. Helburure batekin etorri zara? Ba, alik eta azkarren itxia. 2:15 inguruen, 2:20 eta 2:20 bat indot, así que ondo, posik. Arrasatearrak hemen, etxie jokatu duzue, ze moduz? Ondo. Lokatza asko, baina ondo. Ezkenien gogorra izen da, baina ondo. Helburua beteta? Ba, bueno, bai, aldatu da azken momentuan bidia, baina, bueno, nahiko posik indakuaz, eta horren hortien ba gehiago. Ondo entrenauta etorri zari? Bueno, hor, baina azkenengo jabetian leña sartu, eta eguraldi txarra, baina, indo zehose. Ondo, gustora, bai, lokatzetan disfrutatzen, eta, bai, interesantia onda, bai. Etxeko karrera kutsuna, egualdi lagundu ez, baina, hemen zau, inozu eta ondo, ezta? Bai, gainera animazio pila bat egon da, anporretan be bai, udalaitz punta, jeitxieran, gozada bat izan da. Hainbat edizioetan gaina parte hartutakoa, ezta? Bai, ustote aurtengoa 3garrena dala. Eta horrengoa bai, espero apuntatzea, bai. Ba, ondo, baina oso gogorra, lokatza asko. Ondo entrenauta etorri zara? Bueno, zehose, baina, bai, gustora, bentsa bukatxia. Hasieran aurriko zitzako helburu horrek beteta? Bai, osorik eta ginak eta burakin heldu gara, zik ondo, disfruta be bai, lokatza asko za onda, poliki bajora, baina ondo. Arriskutsu, akaso, jeisteko gero? Bai, baina ni bastante beldurti izan bat jeisteko, baina bai, ondo. Sentiak jauzider batzuk eta batzuk korkatiak intalan, eta hori ikusten dozu hori, eta gaixa frenetan zu, baina bai, ondo. Posigaz, harrerakin, zirkuitu aldaketakin, aste barruan gertatu den danekin, eta hasiera baten balazio positiboa. Eta gero bai, lasterketan ziar, nire hobe streamina jarraitzen egona zela harrituta, zenbat jende zauen, ez da eguraldixa izendan izan, eta streaminen bat. Bai, aste barruan auki dugun lasterketa aurkezpenean nobedade bezala, edo, bintzet, bai gure ginen bereizgarri bezala, eta adierazi zelan esfortzu gehiago eta indar gehiago jarri dugun hor, eta emaitza horrekin be posik. Eta orain bai, eskatu behar dizuegu. Horretzeko laguni, gainerako guzti, paso horretzeko laguni. Mila esker guztioi!